Betek, Urola Erdiko enpresa txiki eta ertainetan berrikuntza teknologikoa bultzatu duen proiektu pilotua aitzindaria da. 2024ko maiatzean hasi zenetik, Beteken bitartez, eskualdeko adierazgarri diren metal mekanikaren eta elikaduraren sektoreetako 8 eta industrialekin lan eginda. Gaitasun teknologikoa hobetzeko ibilbide orri bat landuz. Beteken helburu nagusia teknologiaren eta berrikuntzaren bidez eteen lehiakortasuna bultzatzea da. Horretarako, berrikuntza ekosistemako eragileekin koordinazioan honako lan hauek egin dira. Diagnostiko pertsonalizatuak eta ibilbide orri teknologiko egokituak. Betekek berrikuntza teknologikoaren bidez enpresa txiki eta ertainen lehiakortasuna bultzatzeaz gain, Urola Erdiko eta Gipuzkoako ekosistema industriala indartzen du. Betek aurrera eramateko honako eragileak izan dira parte hartzaileak. Gipuzkoako Foru Aldundia, proiektuaren bultzatzailea. Iraurgi Berritzen, Urola Erdiko Garapen eta Berrikuntza Agentzia. Teknologia Zentroak, BRTA, Euskal Autonomia Erkidegoko zentro teknologiko guztien ordezkari gisa. Teknika, Euskadiko LH-ko ikerketa aplikatuko zentroa. Innobask, Berrikuntzaren Euskal Agentzia. Eta klusterrak, AFM eta Basque Food Cluster. Eragile sare horrek ikuspegi integrala eta soluzio teknologikoen aplikazio eraginkorra bermatzen ditu. Prozesua enpresen hautaketarekin hasten da. Proiektuaren onuradun izan daitezkeenen zerrenda egiten da, funtsezko sektoreetakoak direla eta Betek programarako profil egokia dutela ziurtatuz. Lehen bisitaren aurretik, enpresaren funtsezko informazioa biltzen da eta elkarrizketaren gidoia egituratzen da berrikuntzako profil azkar batean oinarrituta. Lehenengo saioan, berrikuntza teknologikoaren prozesuak eta maila aztertuko dira, hobetu beharreko arloak identifikatzeko. Lehenengo bisitaren ondoren, aditu teknologikoek emaitzak aztertuko dituzte eta koordinazio bilera bat antolatuko dute erronka teknologiko espezifikoak zehazteko. Bigarren bileran, lortutako datuetan sakontzen da, eta enpresari egokitutako soluzio teknologikoak aurkezten dira. Prozesua irudi eta evidentziekin dokumentatzen da, eta horiei esker, ibilbide orri teknologiko pertsonalizatua egin ahal izango da. Hirugarren eta azken bisitan, enpresak berrikuntza teknologikoaren ibilbide orria jasotzen du, lehiakortasuna hobetzeko eta beharren arabera doikuntzak egiteko estrategia zehatzekin. Proiektuan parte hartu duten 8 enpresek beren ibilbide orri teknologikoa lortu dute. Betekek bere garapenarekin jarraituko du prozesu osoaren sistematizazioaren bidez. Gipuzkoan ekimena gainerako eskualdeetara zabaldu eta garapen agentzietako teknikarien trebakuntza bultzatuko du.